Kaixo nenukaz, gaur erosketak. Ena jungo holan kriston historia kontetan, zenai jun al grano. Baki zuen hiri berbaiki guztate, baina zueri komenteti zelan diru aurreztu, ondino gehiago. Así que gaur justun, erosketatan zelan diru aurreztu. Janire atxurra! Bueno, bakizue, Jani atxurra zela zuekin justu aholkularitza! Erosketak, jateko erosketak, bale? Erropak eta makillaji dolako gauzak urrengorako itxiko guz. Bueno, igule ez dakizue, baina nik 17 urte neukezenin etxetik alde neban. Ordundaro eroskire bakarri juten, 17 urte neukezenetik. Bueno, gero horrepoka bat eukineban gurasun etxera juten nintzen, konpri egin. Hori ja beste asunto bada. Baina, bueno, ja, 25 urtegaz, ja, gurasuri lapurtzi ez da ondo ikusitxe. Ordun, justun, erakutziko zuet, zelan nengo gunoi, erosketi, asterako, dirutxuk aurrezteko. Ordun ikusiko gu, tip batzuk apunta bota esamen, eta konta hongotzuetaz, da neure bururime konta hongotzea. Ze honek ja barneratut euki bioguz. Lehengoku da, ez begitu presizu ipintzen da bena. Begitu bida presizu kilun. Bueno, hau trampita da, ze hau eitot oindala hile batetik más o menos. Eta lehenakun grabau eineban zuek ikusteko. Ze gauza bada nik hemen konteti, eta beste bada, zuzenin erakusti. Pruebas! Ordun, zuek ikusiko zue bidizu, ze nik hemen esati, ez da ondo ulertzen igul asuntu. Eta, nik enjotana da, dei bat. Eta reportera bat kontratabot, guapissimi, una cosa despamparante. Eta ordun berak, erakutziko esku, hau tipe bizitza realin. Zuzenin, praktikan. Bega, sartu hemen gure reportera guapissimi. Sexy. Arrainegaz be bardina eitot. Arraine derrigorrez janbida, aztin pare bebider. Ordu eitot dana, etorre ona, eta kilu merkien dagoena horixe erosi. Adibidez, hemen dekegu kilu 33 euro, madre mia tu. Rodaballu. Not me dan los chines, bakizue justun gabixelo. Balizo dau, rodabailuk 8-18, eta balizo dau salmoiek 8,86. Eta zuk esatuzu, bueno, rodaballu hartukot. Ja, baina presizo bardinin, rodaballu bakarrik 240 gramo, eta dekezu salmoien ize kilo erdi. Osa, eske hori da gauzi, haitzu zuen matematiki. Erakutzen gutzuet zen abil brometan. Behitu, 8,86, baina ize kilo erdi, eta 8-18, 200 gramo. Horretan txip aldatu bida, ekipo. Así que niko namen merkien ikustutana da salmoie, rodajas. Así que salmoie, ya está. Mundu da pentsetan dago merkia urteten dabera honek handizek hartute, bale? Baina honek balizo dau kilu 2,20, ok? Da honek txikizek kilu balizo dau bat bederatzi. Bale, 20 zentimoko diferentzizi da, baina hori pentsau astero, hilero eta urtero. 20 gehi, dirutxu asko da. Adibidez, honek komunekupe nik beti kilu begitzot zema balizo da baina. Osea, behitu kilu 30 euro eta kilu 15 euro. Eta zuk pentsau zenke presizu euro bat da, ez da, ize kilu dobli ordaintzen zaz. Eske zelako guapana, eske ezin deure burugaz. Ikusi zuena, batzutan gu pentsetogu, presizu handizin ipinen da bena, gitxitsua bada diru aurrezten gauzela. Eta ez da egize, ikusi osue, nire bizio zure gona griegu kilu erosten, pentsetan diru aurrezten hauela. Eta gero, bebai, ikusi osue enbutidun ikustugu poto handize, da ikustugu merkia, da esatugu, oferton! Eta ez. Eta igul produktu batzutan sentimo batzuk di. Bale, sentimo batzuk di. Baina zuk egunero, adibidez hori zu erabilitzozu. Da egunero 4 bider. Eta astero 7 bider. Eta egin 31 bider. Da zu hasi kalkulukataten. Eta esatetzunik aurreztuko zula. Behintzet kulero pare batentzako, bai. Ordun, ja ez da eskusarik. Baina gero hemen, kontu euki. Ez da unai esan, 10 zentimo aurreztiarren erosiko gunik supermerkau erdize. Ze hori be, beste bada, ofertetara jun, eta amaitu supermerkau erdikaz pentsan diru aurrezten gauzela.
oreka, nena, oreka. Eta ni ja, bizitzako arau basikuk, enoia saltzera. Zuepe alegina ipini biozue. Behintzat, aleginu pixkat. Bigarren aholkutsu. Ni honegaz ohartu nintzen, neu bakarrik superarrona neure burugaz. Musitxoz neure bururi. Supermerkature junbida, arratzaldeko 8:00 aurrera. Esto zue imagineta nik ze mundu desblokeabotan derrepentin. Bakixu zer dan zu junor, karritugaz, da derrepentin, ahotz bat. Tititititin, txarkuteria ez dakizer, eguneko goiko deskontua, eguneko ez dakizer. Eguna amaitzen danin, eurek, kendu bidabenin hor generu sobretan dana, bizerrezin dalako saldu edo ez dakizer bakizer, dana bajatzen dabe presizu, dani maruja, danan bile. Ezin oso imaginau hor, zemat diru aurreztuotan. Zentro komerzialetan 10:00 sarratzen dabe. Ordun hobeto. Ze gerua da berandua, gerua da ofertan dizaue. Hau da aholku bat nik badakiketana, baina ez dut ipintzen praktikan. Ontsa ulertuko zu eze ba. Ezin da erosi okeli ja ebaike lontxas finaz. Bakizu zemat diru botaten zauzan. Igulkilo balizo ju 5 euro gehi ja. Bakarrik rodajitaten ebaike dauelako. Eta nik astin lau bider minimo jatot oiasku. Eta merkiena da oiasku osorik erosti. Eta gero zeuke bai, eta satire eta okelik endu, eta zurre bai, eta gauzi da, holan diru asko aurrezten dela. Eta bakit igul, txarkuteruk, igul gehiago hor da jute, baikotzula oiasku hori, baina eske guamengaz diru aurrezteko. Ordun pentsagotana da estrategia. Eta ordunen bioguna da, urrengokun oiasku erosterago izanin, eskotito. Eta txarkuteruri, kaixo, marratzaldeon, ebaiko estezu okelatxu, lotxas. Bardine pasetan da arrainegaz, bale? Eta ikusiko zue, asko bemerkia urteten da bela. Eske gaur egun errezera goiz. Eta ez terrez haueki? Bai, nitzapai. Asik horixe. Hirugarrena, fiut. Gero beste mundu bat kupoiena. Eta baki telefonu dana geula aplikazioz beteta. Ordun erakutziko zuet online be aldala. Hemen lehengo ikusiko zuena da pixkat webgunin hori. Baina hemen ez da ofertak. Zuek emio zuet bera. Aldanik eta beren bajatu. Beren. Ze eskiztakit zeba ipinen daben horrezkutun. Baina bitu adibidez, bigarren alea 150. Amen. Oferton. Eske, ez dut bi herrigul. Baina ja behitzet, planteo itxezara. Eta adibidez, oin momentun, daz detergentik eta olako gauzak. Ontxe da momentu erosteko detergentik ze super garestizek di. Bi bategaitik da olako kipintetu zenin, erosi. Ze horrek estika duketan, eta horre ukizeinkez, gaztau arte, bikain. Amen, nozilla. Bigarren alea 150. Igul gero jungona. Eta listo, honetxe laure dekedaz. Zenik ez todaz nahi emon hemen, aholkuk 50.000, neupe bete ez totazanak egiten. Orduan, honekin laurekin, nahiku eta sobran. Bizitzan esan ebana ez da zuriz edo baltza, grisepe badaz, bale? Orduan, horretan grisetan mugiduko gara. Eta honetxekin lau gauzatxukin, ikusko zu, zema diru aurreztuko gon. Ein kasu. Eta baki xu epilo bat maik ezaituetela, urrengokun ikusiko garila, eta musu handi bat. Espanetan. Baki guzteta jatzu ezela. Neurete bai. Zuzendari lanetan, Iñaki Beraetxe gixajuk nahikudeko nire berbaldize kontroletan. Hau dizun nauzizebe, bera da. Edizoan, sare sozialetako edukiak eiken eta gainerako guztizen, Mara Narro. Nire marrazki politanak eikeitu zena eta irudizen arduradune, Lander Rayon. Aurkezle eta gidoilari, nineu ekipo, nire atxurra bakixu hemen, berba da berba. Eta ekoizle jauna, Jose Felipe Ausmendi, bakixu eso zerrespetxatzu guztetan, edo fallo bat bada, berari esan on time ekoiztetxeak, EITB Mediarentzat ekoiztua!